Euskal Herrian korrika dabilen honetan Gaskoizalek La Pasen lasterkaldiaren 3. edizioa prestatzen dute. Apirilaren 30-etik maiatzaren 5 arte ospatuko da urten. Eta beste korrika motak aipatzen ari garenez, Baionako korrika txikian ere izango gara haur eta gaztetxoek ekimena nola bizitzen duten ikusteko. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioan korrikaren inguruan prestatutako erreportaia bereziez gain jakinolari ere interesatuko gara. Hizkuntzen etxea Baionako San Espiritu auzora leku aldatu da eta proiektu berriei eusteko prest dago. Ongi etorri Parraldearen orenera. Euskal Herrian korrika dugu berriz, Irundik Baionarat, martxoaren 14-tik 24 arte, gau eta egun lekukoa eskuz esku, gisa bereko zonbait lasterkaldi ere munduan barna, Gaskoizaleak adibidez La Pasen dute. 3. edizioa apirilaren 30-etik maiatzaren 5 arte ospatuko da 1100 kilometro Aturbe eta Mont-de-Marsan artean. Qui a l'association du sport, des sports, du ludique. Kirola, jokoa, besta, gazteak oroz gainetik gaskoieraren alde, hori guzia begionez ikusten dute gaskoizaleak. Très la première édition quand même plabiste qui fonctionnait her plat et qui a eu meyan her bout de ha eu ligam entre le monde, entre los territoris. Lehen edizioan berean ohartu ziren molde ona zela gaskoierari ospea emateko berriz ere, jendea bilduz eta lurraldeak elkartuz. L'importanza della PASEM che è esattamente la medicio che l'importanza della corrica ta nostres amics bascos. La PASEM lasterkaldiak korrikaren garrantzi bera du, hizkuntza biziarazi, herri agertu, erreakzio bat sortzen eta kontzientzia hartze bat ekartzen du. Korrika bezala gaskoizaleak ere lasterka aurten 200 antolazaile, 1100 kilometro apirilaren 30-etik maiatzaren 5 arte, Aturbetik Mont-de-Marsaneraino, Sarnegu lurraldean barna Aturribe aldean. La Pasen, Ulenga, tatuz, kurren, La Pasen, Ulenga, tatuz. Tranquille. Eta euskarazko korrikara itzulirik, lasterketa ofizialaren inguruan sortzen diren beste korrika txikiago batzuk ere aipatu behar ditugu. Haur eta gaztetxoek herri eta hirietako karrikak euskaraz betetzen dituzte korrika txikietan. Mintzairaren etorkizunaren bizia eta indarra erakutsi. Korrika txipi egitera etorri gira. Hutski ajo gira hortaz, eta erakusten aldugu ajo girela gure hizkuntzaz, eta horrendik iparaldean ere aritzen algirela euskaraz. Euskara erakusteko mundu guziara. Euskaraz eta brebeta eta basoa egiteko. Euskaraz. Partekatzeko euskara. Antxudenak euskaldunak dira. Eta euskaraz mintzatzen dira. Baionaren kasuan, eskola publiko, ikastola edota eskola pribatuetako 1000 ikasle inguru hartu du parte korrika txikian aurten. Lekukoa eskuz esku iraganik. Haien hitzetan garrantzitsua da euskarari tokia ematea. Eta onkiturik dira aurtengo korrika Baionan bukatzen delako. Zibika! Ajo gira Baionan bukatzea zobela ontsa. Gurentzat emozioak erakusten ditu. Transmisioa segurtatua da ikusten duzue, belaunaldi gazteek argi dute bidea zein den. Euskaraz mintzatu! Eta beho baino behagoa da! Eta haiek izango dira datozen hamarkadetan korrikari auspoa emango diotena. Korrika, aroi korrika, aroi korrika. Plazara! Sarako idazleen biltzarrak 51. edizioa ospatuko du aurten, eta urtero legez liburu aurkezpenak eta mintzaldiak izanen dira nagusi. 120 idazle, 18 argitaletxe eta 13 elkartek parte hartuko dute apirilaren 1 eta 2. Biltzar saria ere bai une garrantzitsuenetakoa izan ohi da aurtengoan Amets Arzailusek eta Jandu Berdiarrek jasoko dute lehen egunean.
Bigarren eguna profesionalei eskainitakoa izanen da eta hainbat animazio proposatuko dituzte Sarako leizeetan. Eta aurten lehen dabizikoz kontzertu bat ere izanen da, Ixabe taldea. Jakinola hizkuntzen etxeak lokal berria estreinetu du Baionan. Geroz eta ikasle gehiago dituzte, geroz eta hizkuntza gehiago eta formazio azarago elkargune bilakatzeko asmoz. Zinez beharrezkoa zen pixka bat hori leku gehiago gaitea eta Jakinolaren helburu osoa zen jendea elkartzea behar lekuan eta hori ez geren lortzen hango lokalean, beraz lokal horretan gira eta biziki pozik, ze jendea elkartzen da, badaleku jendearen zat eta ontsa da. San Espiritu auzoan jarraitzeko nahia izan dute, izan ere, auzo xume gisa hartua den gune honetan, aniztasun handia eta ondorioz aberastasun handia dagoela nabarmendu dute. Ikasten ari girelarik, ditugu mila gauza partekatzeko, eta nahi ditugu iturri guzietatik ere gauzak ikasi, barneratu, eta gure publikoa biziki anitza da. Badira migrantak, badira profesionalak, badira plazeraren zat ikasten duten pertsonak, eta helburua da pertsona guzi horiek elkartzea, leku batean, hortan hibridoa dela deitzen dugu, eta gero erabiltzen ditugun metodoetan ere hibridotasun zerbait txekatzen dugu, bai proposatzen diren kurtso moduetan, banakako kurtsoak, taldekako kurtsoak, izan presentzialean edo distantzialean, izan kurtso aski formaletan edo ateraldi ekintza informalagoetan. Egun 14 hizkuntza eskaintzen dituzte, arrakasta gehien, euskarak, gaztelaniak, frantsesak eta inglesak dute, eta eskaintzen hasi dira egun korearra ere bai. Hizkuntza aniztasunaren inguruko lana egiten dugula, beste zentro edo formakuntza lekuei konparatuz, aniz bereziten dira hizkuntza baten inguruan, eta gusaiatzen gira hori. Hizkuntza guziak elkar bisarazten eta horiek ohoreatzen eta bisarazten. Era guztietako ikasleak dituzte, gazteak, erretretadunak edota migratzaileak, gune hibridoa dela azpimarratu dute. Huartzen gira poliki-poliki, hemen Ipar Euskal Herrian eta auzo hortan agian bereziki, bakoitza bere burbuilean bizi dela, ez? Piskat euskaldunak alde batean, gaskoiak beste alde batean, migranteak bakoitza bere komunitatean, eta hor elkartzen dira denak hemen, eta burbuilak piskat zapartatzen zizkigu, eta hori biziki berita da. Eta Jakinolarekin batera, Konkistador izeneko formazio gunea zabaldu dute leku berean, arlo digitalean formatzeko helburuarekin. Aujourd'hui on est à Bayona, mais on va aussi passer à la frontière, on a des bureaux à Donosti, et on a la gare d'Andaï Beharrandiatako negozioetarako beharrezkoa da dio arduradunak. Dans lequel on accompagne les gens à apprendre les métiers du digital, et aussi on monte des entreprises avec eux. Digital arloko formazio zentro honetan, aplikazioak, e-commerce negozioak, sare sozialak eta bar kudeatzen erakusten da. Hori guztia mugaz gaindiko ikuspegiarekin. Euskal Herri bateratuago bat lortuko genuke ekintzailetza eta hezkuntzaren bidez. Hegoaldean nagoenean domaia da jendeak ez dakiela nola funtzionatzen duen iparraldeak eta alderantziz. Beharrezkoa da ekonomikoki oso aberasgarria mugaz gaindiko elkarlanak gure denean beharko luke. Jakinola eta Konkistador gune hau hiriko beste aktoreentzat irekia izanen da, modularrak diren espazioekin, gelak alokatu eta formazio, kirol edota kulturekimenak antolatzeko xedez. Eta Baionan korrika kulturalaren kari berriki kalostrapen izandako bertso saio musikatuarekin amaituko dugu gaurko saioa. Aira Izburua, Maien Etxoperena, Alaia Martin eta Miren Artetxe. Alaia ongi, nukere egiten dizkinak nire. Korrika eta azterketak euskaraz kolektiboa aurtengo omendua bertsoen protagonista ikusentzuleok, bihar arte. Aize sormena eta nolako indarra aurten korrikan omentzen dute
Saltxazazue paparra. Nik enuke nahi pertsonai perzar, baten esaldi